Nafarrako Euskaren Legiak 35 urte bete ditu, ez gatoz ezer ospatzera, baizik eta beste urte batez salatzera gaur egun Nafarroan herritarrei hizkuntza eskubideak bizi diren herrien arabera aitortzen zaizkiela. Iruditzen zaigu, ez dagoela eskubiderik, herritarrak bizi diren lurraldean arabera bereizteko, eta esan bezala justizia hori daramagu salatzen azken 35 urteetan, eta alaxe jarretuko dugu harik eta lege berri bat onartu arte. Eta gainera horren inguruan proposamen bat egin dugu. Gure asmoa da orain askotariko eragileekin hitz egitea, beraiei ere gure irakurketa partekatzea, beraiei ikustaraztea, beste eremu batzuetan berdintasunen alde egiten badute, hizkuntzarenean ere berdintasun alde egin behar dutela. Goazen entzutera, adostera eta zehaztera. Eta ea adostasun handi bat lortzen dugun behingoz herritarrak bereizten dituen lege honi amaiera emateko. Thank you.